Notizi handiak zuregana heltzen dira hedabidei begiratzen ez badiezu ere. Hain handiak ez diranak ere bai, adibidez, kirol notiziak datoz niregana nik bilatu gabe. Aldiz, beste notizi batzuk txikiagoak edo leku txikiagoari dagozkionak, horiek galdu egiten dira beste hedabideetan. Hori da niretzat balorerik handiena. Beste hedabideetan ikusten ez dituzun kontuak ikusten dituzula hitzen. Ez dakit zehatz, banekin zetorrela. Entzun nuen zetorrela eta ezautzen nuen beste hainbat herrialdetan antzeko esperientzia. Baina ez dut gogoan, aspaldiko kontua da eta ez dut gogoan. Noiz izan zen lehenengo aldia. Hitzak du bertute handi bat niretzat, ez bakarrik beste hedabideetan azaltzen ez diren notiziak azaltzen dirala. Da nola ala, horrekin batera komunitate moduko bat sortzen duela. Eta horrek niretzat balio handia du, ze badirudi komunitate zentzu hori nola ala galtzen ari garala bakoitza bere gazteluan gotortua, eta hitzak albideratzen du komunitate hori.